65. pasartea, Nangadev sarit, atzatean jo zuten, okera ditu nuelakoan. Ez nuen kasurik egin. Berriz deitu zutenez, leihora gertu nintzen. Senegaldar bat zegoen, behean. Poltsatzarra sorbalatik zintzilik. Kaferne hartu genuen elkarrekin, sukaldean. Esan zidan atezateko salmentaren bidez emaitza hobeak lortzen dituela. Busan ibiltzen ei da herririk herri. Wolof hizkuntzan berba batzuk zelan esaten diren galdetu nion. Zabamon ami, Nangadev sarit, bere bizitzaren laburpena egin zidan, irribarre beroa zeukan. On egin zidan, galtzerdiak hartu nizkion semearentzat, eta eskumuturreko bat, indiar kutsuko kinkila pieza bat, esmalte marroi eta rosak, loreak eta elementu geometrikoak konbinatzen dituena. Kapritxoak bertatik bertara erosteko ez naizen arren, ez nuen birritan pentsatu. Janik zen erretratua zeukalako, txoritxo totolo bat adar batean pausatuta. Ez zitzaion falta ezta foret landaizeko pinaburua ere. Txoria lasei dago adarrean, mokoa itxita. Haren begia puntu ñimino beltza da, inpresioa eman zidan, ipuinetako animaliek egiten duten bezala. Neuri adi zegoela, zain bezala, zerbait erakutsi nahian.